Bideotutorial honetan ikasiko dugu nola egin bideotutoriala Screencast Automatic Web aplikazioa erabiliz. Horretarako, webgune horretara joango gara eta alta emango dugu. Kontua zabaldu eta gero, sartu egingo gara, nila da sartuta nago, eta Start Recording botoia sakatuko dugu. Ikusiko dugu orduan, marko bat zabaltzen zaigula eta marko hori izango da zehazteko ze pantailaren zein zati grabatu nahi dugu. Izan iteke pantaila osoa edo izan daiteke zati txiki bat. Ben arrastaka izkinetatik eramanez zehaztuko dugu hori. Behin zehaztu dugunean ikusiko dugu beko aldean menu bat azaltzen zaigula. Botoi gorritxo batekin eta pixka bat eskuinean webcam bat. Hori da, printzipioz webcam hori ez dago piztuta eta nahi balin badugu sakatu egingo dugu eta martxan ipiniko dugu webcam hori gure iruditxoa aurkezpenaren inguruan edo aurkezpenarekin batera azaltzeko, ez da derrigorrezkoa. Orduan, behin grabatzen hasten geranean eta botoi gorria sakatzen dugunean, gero bere ordez pause botoia ikusiko dugu. Edo zein unetan, grabazioa gelditzeko. Eta gero jarraitu ahal izango dugu. Bestalde, ikusiko dugu nola doan denbora aurrera eta aldabenean 15 minutuko topea. Hau da, gehienera jota 15 minutuz egin ahal izango dugu grabazioa. Aldamenean, Restart botoia izango dugu, grabatzen ari garena bertan bera uzteko eta berriz hasieratik hasteko. Eta amaitzeko, Done botoia sakatuko dugu, hori amaieran. Behin horiek jakinda ikusten duzu oso erresa dela menua, beraz botoi gorriarekin hasiko gara grabatzen eta Done horrekin amaituko dugu. Tartean, geratu nahi baldin badugu, pause botoia sakatuko dugu. Baina, bideotutorial bat zertarako? Gauza askotarako izan ezke baliagarria, ez? Besteak beste, adibidez ikaslei gure online ikastaro baten berri eman nahi diegu. Esan dezaiek egu sartu ikastaroan, eta hemen topatuko duzu ikaslearen gida, gero azken berri horiak zabaltzen bali maitezue foro batean ikusiko dituzue, buetatuz lehenengo urratxan hor topatuko duzue unitatearen fitxa, bideoa, eta bar, bueno, ikusten duzue, pantailan ikusten den edo zer gauza azal daiteke. Baina ez da bakarrik web edo interneten azaltzen dena ez dago aukera bakarrik hori erakusteko. Izan iteke adibidez, baita beste erabilera bat, feedbacka emateko lan baten inguruan. Kargatzen baldin badugu ikasle baten lana, egin dezakegu zuzeneko komentarioa. Adibidez, esan diezaiokegu ikasleari, hasiera hau oso ondo dago, hausnarketa hona egin duzu, eta bar, edo txertatu dezakegu ezabatu, edo txertatu nahi duguna, eta horrela ikasleak ikusi egingo ditu gure aldaketak bideo moduan. Beste erabilera bat, agian guretzat oso interesgarria izan itekena da, edo zein aurkezpen kargatu, izan iteke PowerPoint aurkezpen bat, Prezi bat, Google Presentation, daukagun aurkezpena, eta komentatzen jun. Irudiak ateratzen diren bitartean, gure ahotsa gehitu. Orduan, bere hotzean geratu beharrean gure online plataforman gure aurkezpena, badaukagu eraztea gure iruditxoa, beti gertuago sentituko gaitu ikasleak, eta bestalde batetik gure ahotsarekin areago eraman ditzakegu aurkezpenaren azalpenak. Beraz, hau erabilera oso interesgarria izan daiteke aurkezpenak edo komentatzeko. Behin amaitzen dugunean grabazio osoa, esan dugunez, botoiari emango diogu. Eta ondoren ikusiko dugu hiru aukera zabaltzen zaizkigula. Bi horietatik izango dira, hiru horietatik bi izango dira, bat Screencast Automatic zerbitzu berera igotzea bideoa, eta beste izango da zuzenean YouTubera igotzea. Orduan, bi aukeretan emango diguna da aukera gero HTML-a txertatzeko, emango digu HTML-eko dea eta kode hori kopiatu dezakegu gure online ikastaroetako web horri batean. Adibidez,
Baita emango digu linka, nahi baldin badugu gure aurkezpen hau link bezala edo esteka moduan txertatu gure ikastaroetan edo beste edozein sare sozialetan edo Twitterren edo edozein tokitan zabaldu nahiko bagenu esteka bezala, hori ere emango digu. Bukatzeko badago beste aukera interesgarri bat, ematen duena Screencast-O-Matic-ek. Alde batetik oharrak erantz ditzakegu eta beste batetik azpitituluak. Behin bideo tutoriala egin daukagula, hainbat gauza egin ditzakegu, adibidez, tituloa eman, beste alde batetik deskribapena egin, eta bestetik ohar bat erantz dezakegu. Adibidez, kasu honetan, 0 segunduan, hau da, hasiera-hasieran, erantz dezakegu horrelako ohar bat. Ba, ongi etorri, bideo tutorial honetara. Eta erantzi. Orduan ikusiko dugu, hementxe daukagula oharra. Horrela joan gaitezke erantzen ba, segundo ezberdinetan ohar ezberdinak. Beste alde batetik, badago beste aukera bat oso interesgarria dena. Egin dezakegu hizkuntza batean bideo tutorial bat eta azpitituluak edo captionak jarri. Horretarako prozesu hau jarraituko genuke. Hemen emango genioke load a new captions file eta hau azaltzen zaigu. Zein hizkuntzatan, adibidez, gaztelaniaz azpitituluak jarri nahi baldin baditugu, horri emango genioke, eta horretarako ikusiko genuke zein eredu bete behar dugun. Hementxe dago eredua, BTS artxibo bat idatzi beharko dugu gure azpitituluekin, kopiatzen dugu, blog denotasera eraman da, adibidez, eta hemen molda dezakegu, adibidez esaten dugu 0 segundotik 10.era, nahi dugu azaltzea bideo tutorial hau, bideo tutorialak egiten ikasteko da. Eta horrela nahi dugun segundo guztiekin, nahi bali badugu bakarrik tarte batetik tartera erabakiko dugu, edo zehaztuko ditugu azpitituluak, edo bestela egin dezakegu tutorial osoa azpitituluatu. Behin hau eginda daukagunean, emango genuke gordetzea, izen bat, bideo tutoriala adibidez, eta gorde egingo genuke. Horrela itxi, eta bueltatzen bagara, lehenoko tokira ikusiko dugu. Ematen digula aukera, artxibo bat aukeratzeko. Hautatuko dugu oraintxe bertan aldatu dugun artxibo hori, hemen azalduko da, bideo tutoriala, hementxe oraintxe moldatu duguna, eta behin hau hautatzen baldin badugu, hortxe ikusiko dugu, gure azpitituluak hor ikusiko ditugu. Beraz, honi emango genioke, eredua jarraituz azpitituluak idatziko genituzke, eta gero besterik gabe hautatu eta zuzenean azalduko dira. Amaitzen dugunean prozesu osoa, gorde egingo dugu emaitza. Gogoratu, edozein momentutan gure bideo tutorial hau editatu, zerrendan batean sartu, hemen ze daukagu emaitza, editatu, zerrendan batean sartu edo ezabatu dezakegula. Amaitzen dugunean, dan.